egunon guzti hori, ongi etorriak, 13. urnietako Benjamin Jaira, eta besterik gabe, hasiera emango diogu. Hasiera emango diogu urteroko legez, aurkezpenarekin. Aurkezpen ekitaldia egiteko, talde bakoitza, umeak zuen monitorearekin elkartu eta esaten ditugun ordenean ateako zeate pogortzela ira. Urnieta A taldekoekin hasiko da aurkezpen ekitaldia. Zarautz B eta Urnieta C ondoren. Zarautz B, berdeak. Urnieta H. Eta azkenik Herrera. Txaloba talde guztientzako. Eta besterik gabe, aurkezpen ekitaldia iramaira emango diogu, bueltatuko dira bakoitza bere tokira, eta orain besterik gabe izango diogu futbol partidu batzuk izango dira. Futbol partidutarako Urnieta B eta Laskunain B taldeak eta Urnieta F eta Zarautz B taldeak. Hemendik zazpikortziak minutuak emango diguta eta eskuboliko pistara zeti behar duzute Urnieta D eta Zarautz D eta Urnieta H eta Herrerako taldeak.